Astu inzait esatea, ikaskide bat atorretxera lan bat egitera. Zer ikaskide, bertzaran daigarri hori? Arantxa du izena, eta izaiti zelozkor jarri maitea. Ta nola bat naiz zelozkor jarriko, WhatsAppera bidali dizkizun mesoak irakurrien doren. Zer egeto zula? Irekitxera noa. Hemen, zu hor eta ni hemen. Bai, deresa zi zure eza erekin. Kaixo! Ezkondu baino lehen! Kontu zer egin! Kaixo, zer moduz? Urri baina ongi. Maider, mesedez, utzi ezara kalde batera, arantxa da, nire ikaskidea. Atxe parea, karakola eta barea. Esaten baduzuna, iduzuna, entxungo duzuna, ez duzuna. Egia da, lan eta garrat. Besteen faltak aurreko aldean, geureak bizkarrean. Bururik ez duenak, txapel beharrik ez. Katurik ez dagoen etxean, saguak, dantxan. Bat eman eta bi hartu, gure etxean ez berriz hartu. Neskak, nahikoa da, WhatsApparena gaizki ulertua izan da. Gauritza eman, bihar, aizeak eraman. Mezuak erakutsan dizkiozu? Ez, akile garrapatu dit akuskuzatu egin du. Aukera maukera, azkenik trankera. Ez gehi egi itxegin, ez badanai, utxegin. Geldi eman biak, hau argitxera goaz. Prezurtia ezer duen merezi, egiezatean, ez sinetzi. Bez guztiak ez dira ikatz. WhatsAppeko mezuak egiten ari garen lanarekin lotuta daude. Jakindunen artean nabilena, jakindun. Arantxak pasari dan testua, literatura klaserako aztertu behar dugun poema da. Zer ikusi, ura ikasi. Gaizki izanak barkatu, ondo izanak, ondo hartu. Gorostian, gorosti, eta donostian, donosti. Kontua garbi, eta dizkide zahar.